alper bateko lehen playback eta koreografiaren finala egiteko gozatzeko. Elkartu gara gaur hemen Zornozako aretoan. Koreografia lehiaketa, bale, baina playback lehiaketa arro egoteko zerbait da, ala. Esa minetan txuletak egiteko lehiaketa kantolatzea bezalakoa da. Amar, gehilau, amara putu txalabera beraieta. Osasute txalabarta, albokaren. Zeinek irabazi du? Ba, eskixuko, eh? Claudia Folcastolaren playbacka!